Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko gazteratu saioa Donestebera hurbildu da. Bertan, Xabi Iriarterekin elkartu gara eta berak erakutsiko digu herria. Ondoren, Ane Barkosek Edurne Korrea elkarrizketatuko du. Arratsaldeon, gaurkoan Xabi Iriarterekin gaude. Kaixo Xabi, zer moduz? Aitzongi. Konta iguzu non gaude? Gaude Donesteben, Malerrekako herri haundinin. Hemen merkatuko plazan gaude zehazki. Eta guztu, herri honek populazioa handia du, edo zenbateko populazioa du gutxi gora bera? Bertze herri batzuekin konparatuta erranen nuen txikiskua dela, 2000 biztanle inguruko biztanleria du, orduan, herri txikia dela esan daiteke. Eta zenbat gazte errango zenuke bizi direla hemen Donesteben? Nik uste badela gazte kantidade handia, adin desberdinetakukta eta kuadrilla desberdinetakukta, bino bada gazteria. Eta herri honek bizitza handia badu, kaleetan eta? Bai nabaritzen dela aldia asteburua den doez, eta asteburutan bai izaten dela bisigua, ze jendia ibiltzen da gehiago ostatutan, eta hola. Eta, herritarrek zuek non egiten dituzte ikasketak? Lehen hezkuntza eta aurre hezkuntza egiten dugu hemen, Donesteben bera, eta gero ja batxillerrera edo gradu bideratu nahi baduzu, ja atera barra zara hemendik, eta eskualdin batxire batxillerriteko bi aukera, beran eta lekarozen, eta ja bideratzen gara Arataldera. Eta euskeraz egiteko aukerarik badago? Bai. Euskeraz, orokorri niten da beti euskeraz, eta orduan aukera bada, bai. Gero ere, lan mundura begiratuta, errango zenuke lan eskaintza badagoela gazteentzat hemen herrian? Bai, baita sektorearen arabera, baino nik uste orokorrean bai badagola. Sektore espezifiko batzutan ez hainbertze, ze landa eremuak hori du, baino bai. Orokorrean bai ez errango nuke. Orduan, espezifikoki zen lan mota errango zenuke? Adibidez, bai, zinema mundua, ikusentzunezko mundua, baita igual antzerki mundua eta holako gauza gehiago zentralizatzen dela hirietan eta populazio handiko tokietan, hori bai ez dagoela hainbertzeko aukerarik hemen. Eta, gaia pixkat aldatuz, gazte mugimenduari dagokionez, errango zenuke, alde batetik herriak gaztean elkartzen zarete? Bai, elkartzen gara, gainera orai sortu berri dugu bai Malerrekako eta Bertizaranako gazte asanblada, Lapaitza izena duna, eta berria gara eta poiki hasten nahi gara, bino bai elkartzen garela eta nahi garela pixo bat mugitzen. Eta zertarako sortu duzu elkarte berria hau? Lehenbiziko gauza elkartu ginen gazte kuadrilla bat, genula eta ikusten genula eskualdean gabezi eta falta batzuk, eta saiatzen gara gabezi eta gauza arazo posible horiei nolabait erantzuna bilatzen. Galetzen ze gabezi diren horiek? Bai. Adibidez bai kulturaldetik, euskera indartze aldera, baita ez, gazteok sufritzen dugun egoera ekonomikoki, lanak, baita orokorrean etxe bizitzan zailtasuna badena, eta baita feminismoan ingurunta saiatzen gara gai guzti horiek lantzen, eta nolabait gabezi horiei aurre egiten. Eta Lapaitza elkartea baino lehenago edo elkarte honetaz aparte badire gazte mugimendu gehiago? Bai, adibidez Donesteben baita badago gazte burrun bat, dela baita
pues, gazteak elkartzen kirela pues, ekitaldik eta pues, olako ekitaldiak egiteko, eta baita lehenago bai izan dela Malerrekako Gazte Asanblada lehenago. Eta elkarte antolatuetaz aparte errango zenuke gazteek zuen artean baduzuela elkartasun bat, elkartzen zaretela zuen artean? Bueno, askotan elkartzeko tokia da, aisialdian, bai kirola izaten alda, pues, baita besta do estatuetan, ez? Pues, egoten garen denbora, baina bai, esango nuke horiek direla aparte, elkartzen garen espazioak nolabait. Eta elkarte hauetaz aparte errango zenuke gazte ekitaldi edo egitarauik badauden herrian? Bueno, esango nuke gutxi badirela. Gehien bat bideratzen da herritako bestetan hor bai ekitaldi desberdinak izaten direla, adibidez herri kirolak, musika taldeak eta herri jokoak eta hola, baina orokorrean esango nuke dagoela bideratuta bestetara. Eta, hizkuntzari dagokionez, normalean galtuko dizut bai Donezteben, bai Malerrekan, zer hizkuntzetan solasten zarete gazteok? Baita herriz herri egoera aldatzen daunitz, eta baita gaztin arabera ez, kuadrillan arabera aldatzen da, baina esango nuke bai badela nolabait bai euskeran presentzia eta baita gazteleran presentzia mail berdinera. Hori bai, herriz herri aldatzen da eta gaztin arabera bai aldatzen dela. Eta adibidez, Donezteben errango zenuke euskerak baduela presentzia zuen solasetan? Bai badu presentzia, baina nik uste Donezte bai dela kasua ez, kasu hoberena ez, lehenago aipatutako bi hizkuntzek presentzia oso handia dutela, eta askotan gaztelerak baita irabazten dio euskerari. Horregatik adibidez ere zuen elkartea ez? Bai, hori da. Apaitzatik baita nahi dugu landu euskeran egoera eta nahi dugu euskera sustatu, eta hori da ikusi dugun gabezi eta badugun kezketako bat. Azkenean gazte hunditzeko badakite euskeraz eta lara hautatzen dute erderaz egitea ez? Bai, aisialdian arabera baita ez, nola adibidez zinema eta orokorrean gazteleraz denez ez, bai sartu zaigula ohitura hori askotan gaian arabera gazteleraz iteko. Eta kirol eta kulturari dagokionez, orain zehazteko pixkat gehiago gai honen inguruen, eskolaz kanpoko ekitaldiak badire bai Donezteben eta Malerrekan? Bai, esango nuke badela gehien bat kirola iteko aukera desberdinak. Badago alde batetik eskubaloia jostatzeko aukera, futbola baita hasi dira erremonteko eskolakin, laxoa baita bada gazte honitz jostatzen dena, judo iteko aukera, eta bai. Nik uste kirolari gehien bat bideratuta badela eskaintza handia. Eta kirol hauek badaude klub pribatuetatik antolatuak edo udaletxetik? Esango nuke dela pixkot denen arteko nahasmena, bai badirela bi kirol elkarte handi, dela Doneztebeko futbol taldea eta Erreka kirol elkartea, baina gero baita bai antolatzen direla bai elkarren artin eta udalan partetik ere gauza desberdinak. Eta kultur arloan badago eskaintzarik, musika, dantza edo... Lehenago erranduten bezala bai gehien bat bideratua dago herriko bestetara eta, baino gutxiago da nik uste kulturan presentzia ez, kultura ekitaldik, bai noizbehinka egiten direla, baino nik uste nire iritziz gutxitan egiten direla. Eta aisiari dagokionez, herriko gaztek orokorrean nola eramaten duzue zuen denbora librea? Bueno, gehien bat bideratua dago kontsumora, ostatuetara eta ez, asteburuetan beste itera. Egia da bai, kirolak badula presentzia handia eta hemen naturak baita ez, mendiak eta dena badula presentzia, baina esango nuen orokorrean kontsumora bideratua dagoela eta baita
lapaitzatik nahi dugu hori nolabait landu eta baita eskaini kultur ekitaldi eta Alternatiba bat, bai, alternatiba gehiago, hori da. Beraz, orai bera bai aisialdi ez dela, modu libre batean egiten da, hau da, kontsumora bideratuta dagoelako, ez dago herrian ez antolatuta oraingoz gaztek beren aisialdia nolabait bideratzeko, zerbaitetan izen emateko edo zintzu horten ez dago antolatua deus herrian, ez? Ez bai aurrentzat bai gauza gehiago izaten direla, baino gaztentzat esan nenun gauza gutxi badirela. Bai. Eta beste egiterako orduan ze ohiturak daude? Bueno, orokorrean ostatutan iten da besta, egia da bai uda garaian eta herriko besta garaian beti plazan ere kontzertuak da izaten direla, baino orokorrean esango nuen bai ostatuetan egiten dela. Eta harremantzerako orduan, gazten artean nola harremantzen zarete hemen, hau da, kuadrillaka, ze lekutan, nola sortzen dira hemen harremanak? Hemen orokorrean, azkenin aisialdiko epizentroan nolabait erranta dela ostatua, eta orduan bestaz eta ostatutan da gehien egoten garen tokia. Egia da bai badirela kuadrilla desberdinak da, baino herri nolabait txikiak izan eta elkar ezagutzen gara, eta orduan baita kuadrillen artean baita egoten garela. Bale, eta geografikoki ze eremuko gazten artean harremantzen zarete normalki? Orokorrean eskualdeko malerrekakoekin, gero bai egia da zerri aldatzen dela, ez? Herri bakoitzak badu normalin bere ostatua, bere gaztik, eta orduan orokorrean bai izaten dela zerri, baina gero igual besteetan eta hola bai bertze eskualdetako gaztik ere elkartzen garela. Ederki, eta, gaira pixkat aldatzen, ingurugiroari dagokionez, errengo zenuke gaztek baduzuela ardura honen inguruan? Nik uste hor bai badela nolabait ardura eta kontzientzia bat da hola, aldaketa nola ematen nahi denta, baina esango nuke oraindik pauso bat falta zegula gaztei, pixko bat gure ohiturak aldatzeko, baita bada gai honen ingurun iritzi desberdinak, adibidez eizan alde daudenak eta kontra daudenak, baina nik uste falta zegula pauso bat zerbait egitera, zerbait ikendo, nolabait iniziatiba izatea. Berez, gaur egun ez dago mugimendurik ingurugiroaren zaintzaren alde, ez? Eskualdean erranen nuen talderik ez dela eta izateko dutan igual txikia dela edo presentzia txikia dula eta orokorrean gaztei influentziatzen diena ez ez. Eta erango zenuke gazten artean solasten zaretela aldaketa klimatikoaren inguruan? Bai, nik uste presente dagola, gainera gehien bat orain izan diren xutekin eta ez, pilpilean egon den gai bat izan da, eta bai hitz egiten dela eta ahoz kezkatzen digun zerbait dela, baina hor gelditzen da gauza. Solasian, eta ez zerbait egiten. Eta gai honetaz zer errango zenuke dela gehien arduratzen edo kezkatzen dizuena? Ikusten nahi gara poliki ez, gure generazioen ze aldaketak izaten nahi diren, eta lehenagoko dugu baino zaharragoak diren generazioei galdezka ez desberdintasun zituzten, eta pixko bat kezka guk ze ikusiko dugun, nola aldatuko den, eta gure hurrengoi baita ze utziko diegun. Ez da bakarrik ez, guk ze ikusten dugun, hurrengoak ere zer duten. Eta berriro ere gaiaz pixkat aldatuz, genero berdintasunaren inguruan zer ikuspegi erango zenuke duzuela hemen gazteok? Nik uste hor feminismoak bai influentzia eta
presentzia handia izan dula, gehien bat emakumeengan, baina nik uste oraindik baita pauso batzuk falta zaizkigula bai lantzeko, gehien bat esango nuke mutilei edo gizonei, baina bueno, poliki bai desberdintasun hori eta feminismoan influentzia hori ikusten dela, baina nik uste oraindik gauza asko badirela lantzeko eta lana badela. Eta gai honen inguruen zein da gazteen arteko eztabaida? Eztabaida nik uste, bueno, bai izan nik uste hor gaia dela zeintzuk dauden feminismoaren hurbilago nolabait, eta zeintzuk oraindik ikusten duten ez distantzia batekin edo ez diren guztiz informatu edo ez dakit nola erran. Baina nik uste gakoa agola pixko bat jakintasuna eta informazio horren inguru. Eta orokorrean, bai Donezteben eta Malerrekan, zein errango zenuke direla gazteen kezka nagusienak? Gehien bat lan baldintzak, etorkizunera begira baita etxe bizitzan inguru, aber lortuko dugun ez, orain gero eta zailagoa da gure gurasoetatik independiente izatea eta baita bizitzeko egoera, hor sartzen dela esango nuke dena, pixko bat aipatutako gai hauek. Eta erango zenuke herrian gazteek baduzuela aldarrikapenik pendiente? Bai, nik uste baietz, ze adibidez, Lapaitzatik baita aldarrikapen aipatutako gai horien ingurun eta baditugun ikusten ditugun gabezi eta baditugun kezkak, nik uste hor bai badela aldarrikapen bat eta guk saiatu behar dugula aldarrikapen hauek lantzen. Eta aldarrikapenak norat bideratzen dituzue? Edo zuen eskaerak? Bai gizarteari orokorrean, baina baita eskualdeko udalari eta haiek bai badutela ere influentzia handia eta zenbait gaietan laguntzeko baliabideak. Eta pixka bat konkretuago zure gustuen arabera edo, erregon zen iguke zein den herriko txoko edo tokirik politenak, horrela ikusi beharrekoak direnak? Nik erranen nuke izanen zirela nolabait erranta Doneztebeko alde zaharra, ez? Etxe zaharrak, karrika guzi horiek, eta baita hor elkartzen dela ostatu eta herrian bizia, eta errango nuke hori dela niri gehien gustatzen zaiten tokia. Eta Malerrekan? Malerrekan, bat aukeratzeko baditu edo baten bat, toki desberdinak, adibidez Leurtzako urtegia ere ez, gu askotan ara joaten garela, ez dugu Hondartzik Malerrekan, baina askotan joaten gara Leurtzara eta niri pila bat gustatzen zait. Berki, eta herrian urtean zeharreko gertaera edo egun seinalaktuak zeintzuk dira? Izaten dire herriko bestak, herriko refiestak baita, inauteriak, Gabonetan ere izaten da ekitaldi eta hitz politak izaten dire. Eta nabarmenduko nituen horiek ze dire azkenin herria bizien dagoen garaia. Eta herria hobeki ezagutzeko edo maitatzeko, zer errango zenuke jakin behar litzatekeela? Nik uste dela tortzia eta pixko bat herrian barne ibiltzia eta ikustia baita herriak baditun gauza eta eskaintza desberdinak eta nik uste hurbilduta dela aukera hobena herria izautzeko. Eta etorriko bazten bertzerri bateko gazte bat honeta egun pasa, zer plan egingo zenioke? Pixo bat herria orokorrin erakutsi, bai karrika guzik eta dena, eta baita adibidez, baita egiten dena frontoian eta Laxoa partidan, nik uste kirol nahiko berexia dela eta Donezteben presentzia handia du, eta holako zerbait.
errango nioke. Pixko bat herria orokorrin ikustia eta kiroletara hurbiltzia baita. Eta asteburuko plana izango balitz, aldatuko zenuke edo? Bueno, baita herritik barna, ostatutik barna, eta besta baita da aukera hitz polita bai herria eta herritarrak ikusi eta izautzeko. Eta, Xabi, azkenik, zu pixka bat gehiago ezagutzeko, galetuko izkizut galdera batzuk pixkat pertsonalagoak. Ederki. Lehenik eta behin, konta guzu, bidaiatzea gustoko duzu? Bai. Ez dut izan ere aukera asko mundu osotik barna ibiltzeko, gaztia naiz, eta oainik izan entziut, bino bai, gustatzen zait. Eta zein herrialde ezagutu dituzu edo zein ezagutu nahiko zen dituzke? Ezagutu hoberen ezagutzeko aukera izan dut Portugal, eta gero zeintzuk ezagutu nahiko nitu, pixko bat, niri haunitz gustatzen zait buzeua, eta buzeora eta itxasora pixkot bideratuta, badire aukera desberdina, Zelanda berria eta alderdi hortan, Australia eta alde horrek haunitz deitzen dit. Eta egun bateko ateraldi batean, zer nahiagoko zenuke mendia edo hondartza? Ez dakit, galdera zaila dago, bino igual erranenun hondartza zen eri gehiago tiratzen dit, urak eta urpin ibiltzia. Biak hautatzen aldituzu, Bai, biak alda da, biak. Eta hiria edo herria nahiago duzu? Herria, hori argi dut bai. Zuk pentsatzen duzu bizitokiak eman dezakela bizipoza? Bai, guztiz. Askotan bizitokik ematen dizu, zure inguru guztia, eta nik uste hori garrantzitsua dela. Alde batetik, natura ingurua edo zu komodo sentitzen zaren tokia, laguna, familia, orokorrean. Eta lasai eta ongi egoteko toki edo leku sekreturen bat? Sekretua, hemen barna bakire txoko eta toki haunitz, bina, niri gehien gustatzen zaitena, lehenago aipatu dut Leurtza, eta Leurtzan barna badire toki desberdinak eta nik asko gomendatzen dut. Eta lasai egoteko edo bizipoza izateko egoera bat? Egoera? Nik uste dela, ez dakit, pixko bat gauza unitzen, juntatzen kirela gauza unitz. Nik uste komodo eta zure burukin ongi sentitzia inguruarekiko eta zurekiko, niretzat hori zanen zen klabia. Eta, azkenik irakurtzeko liburu bat? Duela gutxi irakurri nuen Minan, Amets Arzaiusena nik uste dela, eta liburu gogorra, bino haitz polita. Eta filme bat? Filma nik gomendatzen dut El Señor de los Anilloseko trilogia orokorrean, baina bat gomendatzekotan lehenengua. Niri pila gustatzen zait, eta, Hori gomendatuko zenuke. Eta, bukatzeko, erran diguzu zure zaletasunetako bat buzeoa dela, baten zaletasun gehiago badituzu? Bai, orain hasi berri dut, YouTube eta olako plataformatan eduki euskeraz sortzen, eta, da mundu bat gaztelerara dagoela bideratua, eta euskerak poliki aidula han bere espazioa egiten, eta oraintxe bertan zaletasun nagusiena erranen nuke hori dela. Eta, galetu behar dizun, baina YouTuberekin, herriak aukera ematen dizun zaletasun horiek garatzeko. Bai. Ze nire kasuna asko gustatzen zait elkarrizketa kikia, eta nik uste herriak badula bai kulturaldetik eta pertsonen aldetik gauza interesgarri pila bat. Mila esker handiz, Xabi, honekin ja bukatzen dugu. Beraz, mila esker zure herria erakusteagatik eta bertoz kontatzeagatik pixka bat, zure ikuspuntu emateagatik gehien bat gaztea izan da. Eta, hoxe hurrengo bat arte. Hurrengo bat arte eta eskerrak zuei ahotsa matiagatik. Kaixo Edurne, zer moduz? Kaixo, oso ongi.
Bueno, zu Despertrans elkarteko kidea zara, orduan pixka bat elkarrizketarekin hasi aurretik, gustatuko litzaidake kontatzea zer da Despertrans elkartea. Oso ongi, Despertrans elkartea Nafarroan sortu zen 2021ko urtarrilean. Transpersonez eta trans kolektiboaren aliatuez osatutako elkartea gara. Gure helburua trans kolektiboarentzako eskubide guztien alde borrokatzea da, baita gizarte honetan kolektibo gisa egunero eragiten digun diskriminazioaren eta transfobiaren aurka borrokatzea ere. Eta Plataforma Trans Federazioko kide gara, hau da, Espainiako estatu osoko trans taldeak eta elkarteak biltzen dituen federazio bakarra. Eta, bueno, ni aprobetxatu nahi nuen nolabait elkarrizketa hau hitz egiteko azkenaldian beste aipatzen ari den translegearen inguruan, ezta? Orduan, oraindik uste dut badagoela jendea ez dakiena oso ondo lege hau zertan datzan. Beraz, azaldu ezakezu pixka bat zertan datzan lege hau? Bai, lau aldarrikapen nagusi daude lege hau beharrezkoa dela uste dugunontzat. Despatologizazioa, hau da, transak buruko gaixo gisa tratatzeari ustea, 2018an OMS-ek onartu zuen trans izatea ez dela patologia edo gaixotasun bat, eta transexualitatea gaixotasunen zerrendatik atera zuen. Horrek guztiak tratamendu medikoetan eta gizartean oro har isla izan behar duela uste dugu. Bigarren puntua, trans infantziak errespetatzea izango litzateke. Adingabeek beren nortasuna askatasunez garatu ahal izatea eta adingabearen interes gorena beti errespetatzea. Hirugarren lekuan genero autodeterminazioa aldarrikatzen dugu, pertsona bakoitzak bere nortasuna askatasunez erabaki ahal izatea, eta identitate hori islatzen duen dokumentazio guztia eskuratu ahal izatea, gaur egun dauden oztopo guztiekin gabe. Eta azkenik, ez binarioak diren pertsonen errekonozimendua. Ez binarioak diren pertsonak ez dira identifikatzen ez genero maskulinoarekin, ez femeninoarekin, ez behintzat erabat. Realitate hori beti egon da hor eta trans kolektiboaren aniztasunaren parte da. Uste dugu beren identitateak aitortu behar direla. Dinamarka, Australia, Kanada, Islandia edo Malta bezalako herrialdeek egin duten bezala. Horrekin batera, hainbat neurri ere hartuko lirateke, besteak beste lan arloan, osasun arloan, hezkuntza arloan, eta diskriminazioaren eraso transfoboen eta abarren aurka. Eta zein zen egoera lege hau baino lehen? Bueno, derrigorrezko hormonatze eta kirurgia genitaleko prozesu baten ondoren erregistroko izena eta sexua aldatzeko, aukera ematen zuen 1997ko legearen ondoren 2007ko legea iritsi zen. Lege hori aurrekoarekin alderatuta aurrera pausoa izan bazen ere, lege patologizatzailea zen oraindik. Eta gutxienez, 2 urtez hormonatze prozesu batetik igaro beharra sartzen zuen. Txosten psikiatrikoak eskatzen ziren eta ondorioaz UTIG da, Unidad de Trastorno de Identidad de Género, ugaritu ziren. Transrealitatea ikuspegi patologizatzailetik azterten baitzen, pertsonak nahaztuak balira bezala, lege hori iraungitze datarekin jaio zen. Bestalde, autonomia erkidegoetan 2014tik aurrera, Andaluziako translegea onartzearekin batera, translegeak edo LGTBI legeak ugaritzen hasi ziren erkidegoetan genero despatologizazioa eta autodeterminazioa onartzen dutenak. Gaur egun, jada, 17 autonomia erkidegoetatik 14ak dituzte trans edo LGTBI legeria espezifikoak. Eta orduan, zer helbururekin esan dezakegu sortu zela lege hau beharrezkoa zen?
Bai, bueno, lehen aipatu ditudan puntu horiek aitortzea eskatzen dugu, despatologizazioa, genero autodeterminazioa, transinfantziak eta ez binarioak diren pertsonak aitortzea. Gure ustez, transak zuzenbideko subjektu gisa tratatuko dituen lege bat izatea. Eta ez gaizo eta nahaztuak dauden pertsonak gisa. Gizartean islatuko da. Trans kolektiboak historikoki jasan duen marginazioarekin amaitzen eta gizarte anitzagoa eta diskriminazioarik gabekoa marrazten lagunduz. Gainera, erkidego batzuek legedia edukitzeak trans zehazten du eta beste batzuek ez, estatu mailako desberdintasun mapa bat marrazten du. Non ez dituzun eskubide berberak transizioa azten baduzu, adibidez, Andaluzian, Galizian, Nafarroan edo Gaztela Leonen, lege honen bidez generoa despatologizatzeko eta autodeterminatzeko irizpide horiek bateratu nahi dira estatuan. Lege honek eztabaida handia sortu du, badagoelako jendea uste duena nolabait kaltegarria dena eta noski dago jendea onuragarria bezala ikusten duena, ezta? Zer esango zenukezuk horren inguruan? Bai, onuragarria da, lehenik eta behin, eta batez ere, trans personentzat ez baitute naita ez prozesu medikoetatik igaro beharko, batzuek prozesu horietatik igaro nahi dute, baina beste batzuek ez. Erregistroan izena eta sexua aldatu ahal izateko. Egungo oztopoak ezabatuko dira eta pertsona bakoitzak bere nortasuna askatasunez erabakia ahal izatea bermatuko da. Eta batez ere, behin betiko urrunduko gara trans pertsonei buruko gaixo gisa tratatzean hainbeste kalte egin dieten ikuspegi patologizatzaileetatik. Baina batez ere onuragarria da gizartearentzat oro har, izan ere historikoki diskriminatuak izan diren eta eskubideak kendu dizkieten pertsona talde bati eskubidedun subjektu gisa berreskuratzen hasten zaionean, gizarte osoa da diskriminazio hori alde batera ustetik onura ateratzen duena. Eta oraintxe aipatu dudan moduan, eztabaida handia sortu da, batez ere mugimendu feministaren barnean nolabait, daude feminismoaren atal batzuk esaten dutenak lege hau emakumearentzat kaltegarria izan daitekela, azken finean edozeinek hartu dezakelako eta erregistrora joan eta genero aldaketa hori egin, ezta? Orduan, horrela da berez, hau kaltegarria izan daiteke emakumeentzat. Hainbat argudio faltsu asmatu dira legen horren aurka, besteak beste, genero indarkeriako salaketak saihesteko sexualdatu duten gizonei buruz hitz egiten diguna. Argudio faltsu horrek ez du kontuan hartzen lege proposamenak berak ohartarazi eta zehazten duela lege iruzur orotan eragingo duela. Baina gainera, legea ez da atzera eginezkoa. Eta emakumeen bati tratu txarrak eman ondoren bere ean sexuari buruzko aipamena aldatzen duen edozein pertsona epaituko da erasoa gertatu zen unearen arabera. Gainera, barregarria dirudi pentsatzea gizon batek tratu txarrak ematen dituenak, matxistak, bere privilegio maskulinoei uko egingo diela eta transpersonok egunero zeharkatzen dugun diskriminazio itsasoan sartuko dela balizko salaketei izeka egiteko. Translegearen aurkako beste argudio bat dioena trans kolektiboaren eskubideak onartzeak emakumeak ezabatuko dituela. Argudio horren aurrean esan behar da feminismoak eskubideen berdintasunaren alde borrokatzen duela, ez inori ukatzeko. Legeak kolektibo minoritario kaltebera eta historikoki diskriminatu baten eskubideak zabaltzen ditu, eta ez da inoiz eskatzen emakumeei jada aitortutako eskubideak murritzen edo murritzen dituen legerik. Hau ez da nire eskubideak norbaiti kentzen dizkiodan tarta bat. Argudio asko faltsuagoak daude translegearen aurka,
izan ere sektore batek bere buruari feminista deitzen diona, baina gero eta hurbilago dagoena ultraeskuindarrek edo talde ultrakatolikoek trans kolektiboaren aurka erabilitako jarrera eta arrazoiketetara. Horrela, Lidia Falcón bezalako pertsonak ikusi ahal izan ditugu translegearen aurkako sutsuan hazte oir ekin solasaldiak ematen edo ultraeskuinetik hainbat komunikabideetan irteten. Argumentu horiek Troiako zaldi bat dira eta bilatzen duena da batetik mugimendu feminista zatitzea eta bestetik trans pertsonen aurkako diskriminazioa iraunaratzea. Bidegabe da feminismoa erabiltzea patriarkatuak gehien erasotako kolektiboetako bati eskubideak ukatzeko. Argi diogu, guretzak argudio honek defendatzen dituztenak ez dira feministak. Eta orduan orain pixka bat amaitzen joateko, kontegu zein da egoera orain, legea jada martxan dago? Legea oraindik ez dago onartuta eta ez da indarrean ere borroka luzea izan da eta urteak iraundu egungo puntura iritsi ahal izateak, baina oraindik ez dugu lortu. Eta esan beharran dago bere aurkaririk handienetako bat PSOE izan dela. Carmen Calvo bezalako pertsonaiak buru dituela eta gehien egin duena ura atzeratzeko eta mozteko. Gaur egun zuzenketak egiteko epea igaro behar da oraindik eta epe horretan trans haurtzaroak, trans migratzaileak eta ez binarioak diren pertsonak sartzea eskatuko dugu. PSOEk lege horretatik 3 puntu murriztu baititu. Izan ere, guretzat, adingabeak gabe, migratzailearik gabe eta ez binarioak diren pertsonarik gabe ez da trans lege oso bat. Legegintzaldia amaitu aurretik, trans lege oso bat indarrean izatea espero dugu trans realitate guztiak aintzat hartuko dituena. Eta orain bai amaitzeko edo gustatuko litzaizuke zerbait gehiago gehitzea? Bai, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizuegu guri ahotsa emateagatik. Garrantzitsua da trans pertsonek gai honi buruz lehen pertsonan hitz egitea eta beren beharrak eta aldarrikapenak azaltzea. Eta gogoratu Despertransetik eta Trans Plataformaren Federaziotik eta osatzen dugun kolektibo guztietatik guri eskubideak onartzen dituen lege bat lortzeko borrokan jarraituko dugula. Trans pertsonei historikoki egin zaien kaltea aitortu eta konpontzeko gizartearen bazterretara baztertuak izan baikara. Eskerrik asko zuri gurekin hitz egiteagatik eta translege hau zertan datzan azaltzeagatik. Eskerrik asko zuei. Agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.